eta albisteak kontatuko dizkizuet. Ikasgela itxiak 71% handitzen dira Gabonetako oporraldiaren ondoren. Taldeen 1,2% bakarrik dago berogeldian. Hezkuntzako agintegiek ez dute aurreikusten oraingoz. Hirugarren olatua ikastetxeetan ere sumatzen da. Ikasgela mugatuen kopurua 4.000 inguru, 71% hasi da abenduaren bukaeratik. Gabonetako oporrak hasi baino lehen, Madrilgo erkidegokoak ikastetxe eta institutukoak baino gutxiago ireki zituen duela aste bat, Filomena ekaitzaren ondorioz. Esku-sedazeak zure haur sortzaileagoa bihurtzen du. Txikiengan irakurketa ikastea eta eskuratzea errazten du. Etxetik, arkatzaren eta paperaren erabileraz gozatzera anima daitezke. Teklatuak, papera eta boligrafoa debekatzen ari dira idazterakoan eta haurren kasuan ez da salbuespena. Ikastetxeek ere gailu elektronikoen erabilia txertatzen dute bere ikasleen ikas dezaten. Haurrak eskuz idaztean duenean hainbat trebetasun trebatu eta aktibatzen dira. Idaztea ezinbestekoa da haurren garuneko eremuak garatzeko. Horrela ere egiten diete maskarek entzumen arazoak dituzten haurrei. Maskarak Espainian irakurketa zailatzen du, eta pantailek eta pertsonen arteko distantzia jasotako informazioaren kalitatea ondoriatzen dute. Otorrinolaringologian espezialistak azaldu duenez, haurtzaroan entzumen galeraren kausa ohikenak hanturazkoak dira, eta 2 eta 8 urte bitartean izaten dituzte maiz. Osasun arloko profesionalak honakoa jarritzen du. Arazorik izurgarriak izan ohi dira, garapenarekin bat etorriz 7 urtetik aurrera. Haurtxoak nagara egiten duenean, hobe al da uztea edo uztea. Txikiek ez dakite eta ez lukete saietu behar. Bizitzako lehen 2 urteak ia neurona sare osoa osatzen dutenak dira. Negar egiten gura haurtxoak hitzak bezalakoa da. Negarrek funtzio argia dute. Zerbait gertatzen ari dela adierazten eta batez ere zaintzaileak erne eta gertu jarritzen duela. Laia Casadebal, emaginak uste du negarra lasaitzeko modurik onena besoekin dagoela. Negar egin bizirauteko kontua da, ez da kapritxoa. Eta orain kirolekin utziko zaituzten. Kaixo, ni Fernando naiz eta kirolak kontatuko dizkizuet. Aspas eta Solari Zeltarekin entrenatzen hasi dira, sendatu eta gero. Leo Paredesek esan du, Messiren mende dago PSG-ra etortzera. Jaylen Brown NBAren partiduan honetakoa izan da. Pau Gasol Lakersera berriro itzul daiteke. Kevin Durant Brooklyn, Nueva Yorkera doa saskibaloira jokatzeko. Isaiah Thomasek Estatu Batuekin jolastuko du NBAn jokatzeko. Sarah Thomas izango da Super Bowleko lehen emakumezko epailea. Eta orain eguraldiarekin utziko zaituzte. Kaixo, ni Eba naiz eta gaur eguraldia aurkeztuko dizuet. Gaur arratsaldetik aurrera hotz edukiko dugu, goizean nahiko lasaia izango da eguraldia. Lainotuta eta laino batzuk barnealdeko zenbait txokota, bereziki Araban.
Eguerditik aurrera haizea hondituko da eta hodeiak ere bai. Elurtante ibiliko da 1200-1300 metro. Aldaketa egin asko gabe. Bilbon temperatura minimoa 9 gradukoa izango da. Eta maksimoa 13 gradukoa. Donostian temperatura minimoa izango da 8 gradukoa eta maksimoa 12 gradukoa. Gasteizen temperatura minimoa 3 gradukoa izango dira eta maksimoa 8 gradukoa. Eta Iruñean temperatura 2 gradukoa izango dira eta maksimoak 11 gradukoa. Eta hori izan da eguraldia. Kaixo, Jone naiz eta elkarrizketa bat egingo diat Luziari. Zein da zure kolore gustukoena? Nire kolore gustukoena naranja da. Zenbat urte dituzu? 11 urte ditu. Brownia gustatzen zaizu? Bai, asko gustatzen zait. Zein klase duzu gustuko? Lenguatzoko eta euskaratzoko. Zenbat eskoletan egon zara? 2 eskoletan egon naiz. Zenbat lekutan egon zara? 7 lekuetan egon naiz. Zein da zure zenbakirik gustukoena? Nire zenbakirik gustukoena 2 da. Hegazkinean joan zara? Ez. Zein janari duzu gustuko? Barazkietako tempura dut gustuko. Zein kolore nahiago duzu? Maskarillako. Urdina. Zein gustatzen zaizu gehiago, beltza ala urdina? Urdina gustatzen zait gehiago. Zein da zure urtebetetzeko zenbakia? Nire urtebetetzeko zenbakia 16 da. Nola deitzen da zure ama? Nire ama Natalia deitzen da. Zer izan nahi duzu ongitan? Kazetaria izan nahi dut. Nola deitzen da zure aita? Nire aita Jan deitzen da. Eskerrik asko Luzia etortzeagatik. Ez da ezer izan. Kaixo, ni Anajo naiz eta txiste batzuk kontatuko dizkizuet. Batzuetan lantzarena dudala pesatzen dut, bai? Ziur zaude? Jaimik badakizu egiten? Bai, Andereña. Non ikasi dezu? Uretan. Pasako didazu urrutila hori? Bai, pasako dizut. Baina ez. Kaixo, ni Laia naiz eta gaur brownie bat egingo dugu. Browniea egiteko behar dugu 400 gramo irin, 6 gramo royal, 120 gramo txokolate beltza, 400 gramo azukre txuria eta 400 gramo azukre beltza, 100 gramo burina, intxaurrak eta 2 arrautza. Egingo dugu lehenengo gauza txokolate eta burina urtzea da. Eta bitartean arrautzak eta azukrea nahastuko ditugu. Orain, txokolatea eta burina, azukrea eta arrautzarekin nahastuko ditugu. Eta azkenik, irina eta royal botako dugu. Orain, intxaur batzuk botako ditugu. Behin moldean sartuta, labean sartuko dugu 180 gradutan 45 minutu. Eta behin ostuta, alde egun moztu eta jan. On egin!